Kaixo, nire inkesta egin dut, galdeketa, eta bidali dut eta erantzun didate, eta orain egin behar dut kalkulu horri bat atera, deskargatu, eta hortik, kalkulu horri hortatik, atera grafikoak. Beno, goazen, egin dudana da Google inprimakiekin, hau da, eta erantzun didate, 5 erantzun didate. Lehenengo gauza, egin beharko genuke, kalkulu horria sortu. Hemen daukat, eta hemen oso horreza da, grafikoak egitea, aukeratuko. Zutabe bat, honi eman, eta ateratzen zait. Baina, eskatzen didate, hau deskargatzeko, eta kalkulu horri bat gero igo behar dut Moodlera. Kalkulu horri hau deskargatuko banu, ez da deskargatzen grafikoa. Hau da, Excelera deskargatzen badut, gero Excelen ireki, eta ez dago grafikorik, bakarrik datuak. Goazen deskargatzera. Nik Excel bezala deskargatuko dut. Hemen daukat deskargatutako kalkulu horria. Excelen erreza da datuak numerikoak direnean, egitea grafikoak, baina kasu honetan ez dira numerikoak. Baizik eta galdera batzuren erantzun zuzen edo okerrak. Zer egingo dut orduan? Egingo dut, lehenengo galderan, galdetzen dut, Txindoki mendia nun dagoen, zein probintziatan. Jakin nahi dut, zenbatek ondo egin didaten eta zenbatek txarto. Grafiko bat aterako dut. Jarriko dudana da, ondo, hemen jarriko nuke, ondo zenbat dauden, 2 daude ondo, eta 3 txarto. Eta hemen digia, grafiko ateratzea oso horreza da. Txertatu grafiko. Aukera ezberdina dauzkat, nik hauxe aukeratuko dut. Jarriko dut hemen, eta izenburua jarriko diot. Kopiatuko dut galderaren izena, eta horrela badaukat. Eta horrela joango nitzake, galdera guztiekin egiten. Jakiteko, zenbat txarto, zenbat ondo dauden. Grafikoari itxura ere aldatu nezake, eta adibidez kopuruak jarri dezazket hemen. Klik egiten badut, plus... ikusten duzu hemen zenbakia gehitu zaizkidala. Kanpoan esango diot. Hemen adibidez lehendan. Ondo edo txarto gora jartzeko. Eta horrela aukiko nuke lehenengo galderaren grafikoa. Eta beste guztiekin horrela joan beharko nitzake. Hau gordeko dut. Emango diot non gorde nahi dudan, eta gorde nahi dudan bezala, eta horrela badaukat, kalkulu horria bere grafikoarekin. Eta hau, kalkulu horria igoko nuke Moodlera. Agur.